Kaixo, gaur angeloen neurtzeko unitate berri bat erabiltzen ikasiko dugu. Angeloak orain arte neurtu ditugu gradu 70etan. Badago beste unitate bat hainbat gaitan askotan erabiliko duguna. Radiana. Radiana fisika, kimika eta matematika arloetan oso erabilgarria izango da. Ze tamainako angeloa da radian bat? Marraz dezagun angelu bat zirkunferentzia baten barruan. Erpina zentroan kokatuta duena eta mugi dezagun alde bat definituta geratzen den arkuaren tamaina erradioaren berdina izan arte. 4. Tamaina hori daukan angeluak radian bat neurtzen duela esango dugu. Eta gradutan, ze tamaina dauka radian bat neurtzen duen angeluak? Hiruko erregla bat planteatuko dugu. Bira oso batek, 360 gradu ditu. Gradu 70etan. Arkua kontutan hartzen badugu, bira osoa 2pi erradio dira. Eta berez, radian bat baldin bada tamaina hau daukan angelua, halako 2pi angelu egongo dira, bira oso bat osatzeko. Orduan, radian batek zenbat gradu? Hiruko erregla hau planteatuta, askatzen dugu hemengo ezezaguna, x, eta izango zen 360 zati 2pi. Gutxi gora bera, 57,3 gradu. Hemen 57,24 agertzen da. Arkua legez erradio bat duen angelua radian bat bada, edozein angelu zenbat neurtzen duen jakiteko, bere arkua zenbat erradio daukan jakin beharko dugu. Berez, angeluaren neurria radianetan horrela kalkulatuko dugu. Arkuaren leuzera neurtuko dugu zati zirkunferentziaren erradioa. Zatiketa horren emaitza angeluaren neurria radianetan ematen du. Mugi dezagun angelua txikiagoa baldin bada, erradioa handiagoa da arkua baino, orduan bat baino gutxiago, radian bat baino gutxiago daukagu. Angelu handiagoa dagoen neurrian, radian gehiago izango dugu. Zirkunferentzia erdiko arkua baldin badaukagu, pi radian izango dugu angelu bezala. Eta zirkunferentzia osoa baldin badaukagu, 2pi radian. Ariketa hau proposatzen dizut. Bete itzazu 2 taula hauek. Hasi goikoa betetzen eta holan goikoa beteta, gero bekoa betetzea errezago egingo zaizu. 2 taulatan hasi lehenengo 2 lerroa betetzen. Hau da, adierazi angelua gradutan eta radianatan. Ondoren, gogoratu aurretik egindako taulak eta bete itzazu arrazoi trigonometrikoak. Beko taula hau betetzeko, hasi erlazionatzen angelu guzti hauek goiko taulako angeluekin. Irudikatu grafikoki eta horrela egin eta gero bete itzazu taula honen leihatila guztiak.